Bihotz azkarrago taupaka, zerbait mugitu da barruan, beldurra eta jakin minaldi berean. Bideari zaideka, zoaz, zoaz, ez begiratu atzera, bidea luzea da baina aurrera. Zoaz, zoaz, utzi atzean etea, mendietara urruneko lurretara. Zoaz, zoaz, gaur hasi da aventura, bidea zaila da baina ez egin atzera. Zoaz, zoaz, nanoekin batera, ere borrera, mendi bakartiara. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina arpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzadan.